Bideo honetan denbora problema bat pausoz pauso ebazten da. Enuntziatua. Pertsona batek egunero 25 minutu eta 30 segundu hitz egiten du telefonoz. Astelehenetik ostiralera zenbat ordu hitz egingo ditu. Kasu honetan, denbora zenbaki batekin biderkatu behar dugu. 5ekin. 5 egunetan zenbat denbora hitz egingo duen jakin nahi dugulako. Biderketa bat egiterako orduan, minutuak eta segunduak zenbaki naturalarekin biderkatzen dira, 5ekin. Eta dagoen emaitza denboraren baldintzetara moldatzen da. 150 segundu, 59 baina handiagoa denez, hau zenbat minutu eta segundu diren jakin behar dugu. Horretarako, zati 60 egiten delarik. 2 da emaitza, beraz, 2 minutu izango dira eta hondarra sobratzen diren segunduak. Beraz, 150 segundu, 2 minutu eta 30 segundu dira. Segunduak beraz, 30 ipiniko dugu eta 2 minutu horiek emaitzean ditugun minutuak gehituko dizkiogu. Minutuekin gauza bera egin behar dugu. 127 minutu, 2 ordu eta 7 minutu dira. Beraz, astelehenetik ostiralera, 2 ordu, 7 minutu eta 5 segundu egongo da hitz egiten. Problema berdina oinarri izan da, demagun tarifa hau eskaintzen digutuela. Hilabetean, 500 minutuko tarifa laua. Eta jakin nahi dugu, aste bakoitzean, suposatuz hilabete bakoitzean 4 aste daudela, zenbat hitz egin ahalko den. Beraz, oraingoan zatiketa bat egin behar dugu. Emaitza, ordu, minutu eta segundutan ematen ditugu. 200 minutu, zati lau eginez, ateratzen zaigu, aste bakoitzean 125 minutu hitz egin dezakegula. Hondarra 0 denez, segunduak 0. Baina orain jakin nahi dugu, hau modu konplexuan nola jarri. Orduak zenbat diren jakiteko, orduak eta minutuak. Hori egiteko, zati 60 burutuko dugu. 125 minutu, 2 ordu eta 5 minutu dira. Beraz, emaitza, tarifa honekin, astean, 2 ordu, 5 minutu eta 0 segundu hitz egin daitekela da.